Antropometria sistemari esker ezagutu genezake gure gorputzaren osaera eta konposizioa zer nolakoa den. Horren baitan alderdi garrantzitsuenak dira muskulu kantitatea, giharrak eta hezurrak. Hortik abiatuta ezagutzen dugu bakoitzaren somatotipoa zer nolakoa den. Somatotipoa da gorputzaren forma, itxura, eta horretan oinarrituta eta bakoitzaren pisua eta altuera kontuan izan da, antropometrikoki nolakoak garen guk gure ikerketetan lotzen dugu entrenamentu edukiekin eta baita ere lehiaketan zer egiten dugunarekin. Orduan, bi alderdi horiek erlazionatuz jakin nahi duguna da zer nolako erlazioa duten edota eragina gorputza nola dagoen da gero zer errendimendu maila ematen dugun eta alderantziz, ez? Entrenatzen dugun horrek gure gorputzean ze bilakaera duen. Umeek kirol ohiturak izatearen garrantzia nik hasieran edo funtsezko oinarri bezala ezarriko nuke jarduera horiek burutzeak ematen duen disfrutea edo ematen duen bizi poza. Pentsatzen dut beste gauza guztietan pentsatu aurretik hori izan beharko litzatekeela oinarria. Behin horrek ematen digun disfrutarekin, literatura zientifikoan argi gelditzen da eta asko ikertua izan da, praktika horrek dituen onurak bai fisikoki eta bai psikikoki ere ematen digun alderdi esanguratsu on hori. Hori kontuan izan da, trasladatzen badugu hori umera haurtzarora, da gure kirol bizitzaren hasiera. Orduan, oinarria hor sendo ipintze horrek eragiten digu gero etorkizunera pertsonaren bizitzan ohitura horiek jarraitzea, bizitza aktibo bat izanez, eta horrek ematen duen bizitzeko modu hori aprobetxatuz. Gaur eguneko kirol politikak erakunde ezberdinetan geroz da garrantzia edo maila egokiago bat hartu dute kirola eta jarduera fisikoari dagokionez. Aintzakotasun maila egoki bat lortu da eta horrek eragiten du administrazio publikoak guzti sentsibilizatuta egotea kirol politikak hartu beharrarekin eta nola hori bideratu. Esango nuke gaur egunean dagoen ideia garrantzitsuenetariko bat eta erakunde publikoek bultzatzen dutena da bizi estilo osasuntxo bat, bizi estilo aktibo bat izatea horrek gero gizartean dituen onurekin eta sedentarismo maila jaistearekin. Eta hor nik usten dut lan interesgarria ari dela egiten administrazio publikoa eta nola ez gero bere erabakiekin erakunde pribatuak ere kirol sistemaren barruan sarturik eta sare oso bat garatuz helburu horiek lortzeko. Gure ikertaldeak IKAFIT izenekoa lehenengoko hitza da gizartea, kirola eta ariketa fisikoa. Orduan, pentsatzen dut gure erronka agian ez dakit garrantzitsuena, baina bai interesgarria eta egiteko duguna da gure lana guk ikertzen duguna edo gure jakintza hori gizartera helaraztea. Pentsatzen dut komunikazio hori hurbildu egin behar dugula eta dagoeneko hasi gara erakunde ezberdinekin lanean, eta beste ikerlari batzuk urte asko daramatzate horretan, baina momentu honetan pentsatzen dut erronka bezala gizarteari zerbitzu bat eman behar diogula, eta erakunde ezberdinetan kirol edo jarduera mota fisiko ezberdina egiten den erakunde horiekin harreman zuzenean egon, guk ikertzen duguna aplikatzeko eta erakundeek egiten duten lana eta guk ikertzen dugun hori hurbildu nolabait gizarteari zerbitzu bat emateko bidean.